Azkenean Antxa Gazte da, gazteei bideratutako programa bat, ja udalean PKB jarduera martxan genekan, baina ikusten genuen agian gaur egun gazten motivazioak aldatu egin diala eta pixka bat gehiago fitness mundura gerturatzen hasi diala. Eta pixka bat beraiengana programak hurbiltze aldera sortu dugun programa bat, nun bai giro osasuntsu natural errespetuzkoan eta bai berdintasunean eta beste hainbat baloreren baitan norbere gaitasun fisikoak eta osasun fisikoa lantzeko programa ondo pasatzeko. Egia esan, aurreko urteetan Maiek ondo esan duen bezala PKB martxan izan dugu. PKB da kirol aniztasunean oinarritutako programa bat, pixkat eskola kirolari jarraipena ematen diona. Eta ikusi genuen, ikastetxetara eta joten ginenean sustapen egitea edo informazioa helaraztea. Ja, 3. maila, 4. mailan gazteak ez zigutela, ez genituen gantxatzen. Eta ez zitzain iristen mezua goazen esatea, eta iruditu zitzaigun aukera politia irakasleekin hitz egin da, gizarte ekintzarekin ere komentatu genuen, beste eskaintza mota bat hurbiltzekoa. Seginan sustapena egiten 2025ko abenduan, eta igo ginen lizeoa, Pasaiak Lezo lizeoa eskolara, egitea sustapen saio batzuk ikastolan bertan. Eta ondoren abian jartzeko asmoa urtarrilan Ibaiondon Antxon. Eta egia esan sustapen saio horietan gazteak oso gustora aritu zian, askon gandik ere feedback positibo hori eta apuntatzeko intentzio hori jaso genuen. Eta pixka bat hori martxan jarriko genuke 2026 honetan eta pixkat jarraipena emate aldera hemendikan epe luze batera urtez urte. Helburu nagusiena da ikusi dugula esan bezala lehenago gazteak gerturatzen ziala asko gimnasioetara edo beraien interesa behintzat zegoela hor fokalizatua eta ez dugu ikusten 4 pare eta artean 14 urterekin egoteko behar hori edo sentitzen dugu indarra oraindikan eta beste hainbat gaitasun fisiko landu behar diala kolaborazio hortan, laguntasun hori eta errespetu hori eta hainbeste itxura buruan eduki gabe, pixka bat motivazioak izan behar dula beste zerbait, gehiago bideratua sozializazioetikan, laguntasun hortatikan, norberaren osasuna bai aldezu jarri pixkat ordigunean, baina bereziki osasuna, ez kanporak edo kanpokoenganako itxura fisiko hori zein izango dan, hori pixka bat guzti zaintzat hartu gabe, eta orduan nahi izan genuena zen guk eman baliabide hori, jakinda zuen interesa dela gaitasun fisiko hori edo indarra lantze hori, dena delakoa, hori eskaini, baina guk benetan sinisten dugun baloretan eta gero 14 urterekin oraindik hainbat garapen desberdin motorrak landu behar dituztela oraindik ezin dutela egin bakarrik indarra eta listo. Eta kontzientzia korporal hori eta indarra egiterakoan egiten dituzten gesto horiek zuzenak dian edo ez ere behar dute gainean pertsona bat guzti hori erakusteko. Orduan, iruditzen zaigu dela oraindik adin bat ikasten ari dianak garatzen eta behar dutela gainean euki begiraleren bat edo bide horretan lagunduko dien norbait, ohitura txarrak ez hartzeko, ez lesionatzeko, ez dela ez da egin indarra edo nola. Eta pixkat pauta horiek eman gutxiengoan aurrera begira ere beraiek autonomak izan daitezen jarduera hori egite aldera. Agian, pertsona horrentzako izan daitekela, ez? Esan nahi dut, pertsona inaktiboentzako izan daitekela, baina ez dula zertan kentzen jada kirola egiten du norbait edo talderen batean dagoen norbait. Egia da, ordute izagien ez diela emango, baina osagarria izan daitekela, ez? Norberaren
egoera fisikoa ba, era plazerra bilatuz egiten den jarduera hori, eta kontrara edo beste aldean kirol disiplina zehatz bat egitea ez direla guztiz. Harremanak ere garrantzitsua dira, eta alde hortatik talde kirol batean adibidez ditzakezun harreman horiek ere beste era batea hemen ere landuko ditugu. Esan bezala euskara edukiko dugu ardatz, bizi ohitura osasuntsuak gazteengan sustatuko ditugu. Eta hori dira, asko hitz egin da, baina hori dira gure helburua.